Kreditua da, kolektibitatearen gastuei aurre egiteko beste modu bat. Astapenetan, gerrako gastuak ordaintzeko bakarrik eskatzen zen kreditua. Hau da, gerrak ekarritako ondasunak aski ez zirenean, edo pentsatu baino lehen bukatzen zirenean. Geroago, 18. mendearen erdialdean, industria iraultzak kapitalarentzat merkatuak eratzea ahalbidetu zuenean, estatuak merkatu horietara jo zuen gero eta gehiagotan. Gaur egun, ongizate estatua askotan baliatzen da zor publikoaz egitasmo ekonomiko handiak burutzeko. Azpiegiturak, hezkuntza planak eta abar. Bestalde, zor publikoa estatuaren laguntzaile aparta bilakatu da politika ekonomikoa bideratzeko orduan. Ikus ditzagun adibide arrunt batzuk. Demagun, lurralde batean, inflazioak gora egin duela, diru gehiegi dabilelako zirkulazioan. Estatuak, zor publikoaren bidez, diru soberakin hori xurga dezake maileguak eskatuz. Horrela, estatuak diru ordaintzeko diren bonoak salduz, jasotako dirua zirkulaziotik atera dezake. Demagun orain, lurralde hori bera, ekonomia aldetik oso ahul dabilela. Orduan, estatuak, diru kopuru handitzeko, jaulkitako bonuak erosi egingo ditu, eta horrela dirua, atzera zirkuito ekonomikoan integratuko da. Zor publikoak era askotakoak dira. Sailkatzeko erabili izan diren irizpideen arabera, guk lau eratako irizpideak eta sailkapenak aztertuko ditugu. Epemugaren arabera, zor publikoa, epe laburrekoa edo epe luzekoa izan daiteke. Epe laburrekoak 5 urteko iraupena izan ohi du gehienez. Epe luzekoak 5 urtetik gorako iraupena izaten du. Badira hala ere, epemuga aldakorra daukaten beste enprestitoak. Honelako tituluak dauzkatenek, aldez aurretik 20 urteko epea erabakiarren, 5, 10 edo 15 urte igarota salditzakete haien ordez dirua jasotzeko. Bestalde, lehen hainbeste erabiltzen zen betirako zorra, gaur egun ez da apenas erabiltzen. Aldez aurretik esan behar da, oro har, zor publikoa itzulgarria dela. Itzulketa egiteko hainbat modu dago. Batzuk, urtero itzultzekoa dira. Horrela, dagokion epe barruan zorra zatika itzultzeko aukera eskaintzen da. Hartutako kantitatea itzuli ahala, interesen batez bestekoak behera egiten du eta amortizazioak gora.
itzulketa egiteko azken modalitatea hauxe da. Estatuak, aldez aurretik erabakitakoa inbeste urtez, urteko kopuru finkoa ordaintzen du. Kasu honetan, ez dago aparteko itzulketarik. Zorra jaulkitzeko tokia eta baldintzak kontuan hartuzkero, zor publikoa, kanpo zorra edo barne zorra izan daiteke. Barne zorra itzultzeko eta erosteko lurraldeko moneta erabiltzen da eta oro har lurraldean bertan bizi direnei zuzentzen zaie. Kanpo zorra itzultzeko eta erosteko kanpoko dibisak erabiltzen dira. Kasu honetan, interesak eta itzulketa ez dira berriro lurraldeko zirkuitu ekonomikoan sartzen. Kanpo zorra neurriz erabiltzen ezpada, arriskutsua izan daiteke lurraldearen subiranotasunarentzat. Sailkapen honen barruan, zor zuzena eta zeharkakoa bereiz daitezke. Zor zuzena, izenak argi asko adierazten duen bezala, estatuak zuzen-zuzenean hartu duena da. Zeharkakoak ostera, mailegu emailei jarritakoa bermatu baino ez die egiten. Badira berme bereziko zorrak deitzen direnak ere. Esaterako, kanpoko dibizetan bermatutakoak edo urrezko klausula baten bidez bermatutakoak. Zor publikoa jaulkitzeko moduaren arabera ere badira ezberdintasunak. Aintzina, estatuak zor publikoa banku baten bitartez jaulkitzen zuen. Gero banku hori bera arduratzen zen tituluak salmenta jartzeaz. Gaur egun, enprestituak zuzenei jartzen dira publikoaren eskuetan. Bankuen zeregina, bonoak erosina dituenari bidea arraztea da. Horretarako, euren bulego eta sukurtxalak publiko eroslearen zerbitzura jartzen dituzte. Bankuak, gehienez ere, zor publikoaren zati bat baino ezin izango du saldu. Bukatzeko, aipatu beharra dago derrigorrezko enprestitua deitzen dena. Jaulkipen modu hau egoera oso larri eta berezietan baino ez da erabiltzen, gerra garaietan, hondamendiak izaten direnean eta abar. Horrelako kasuetan, estatua jaulkitako zor publikoaren tituluak ez dira borondatez erosten, derrigorrez baizik. Estatuak norbanakoari bere errentaren eta aberastasunaren arabera gehiago edo gutxiago erosaraziko dio. Gogoratu, epemugaren araberako sailkapena, itzulketa egiteko moduaren araberakoa, tokiaren eta baldintzen araberakoa, eta jaulkitzeko moduaren araberakoa. Horra hor, aztertu ditugun lau sailkapenak. Beno, adiskideak, entzundakoaz eta ikusitakoaz hausnarketa egin dezazuen proposatu nahi dizuegu. Aio eta hurrengo arte. Ongi izan. Agur.